Señora Bideguren. Jaun-Andreok, arratsaldeon. Alderdi Popularra itzalaldiaren ostean tesi argi batekin datorkigu. Beraien ustez, itzalaldiaren arazoa da mix energetikoan energia berriztagarri gehiegi egon dela eta energia nuklear gutxi. Eta sistemari egonkortasuna ematen dion energia beraien ustez nuklearra denez, aukera paregabea ikusi dute berriro ere nuklearren aldeko bandera altzatzeko. Ez da ezer berria eta askotan defendatu dituzte nuklearrak, baina beraien tesi honek ez du bat ere oinarri sendorik. Energia berriztagarri gehiago ikusi dugu beste egun batzutan eta sistemak ez du utz egin. Eta badaude beste herrialde asko energia berriztagarri gehiagorekin funtzionatzen dutenak eta sistemak ez die utz egin. Beraz, energia berriztagarri gehiegi izatea mix energetikoan ez da izan arazoa. Energia nuklear gutxiegi, energia nuklear gehiagorekin bermatu dezake norbaitek momentu honetan ez zela gertatutakoa. Eta nuklearrik ez duten herrialdeek, Austria edo Italiak, ez dute izan itzalaldirik, beraz, sistema segurtasuna emateko ez direla ezinbestekoak nuklearrak esango nuke. Eta dakiguna da, orain, sistema berriro martxan jartzeko ez dela nuklearra bere ezaugarri teknikoengandik energiarik egokiena izan. Beraz, Alderdi Popularraren tesiak ez du esanka ez bururik. Baina, hau zoratzeko modukoa da eta morerarekin bat nator, argi badauka Alderdi Popularrak arazoa zein izan den eta soluzioa zein izan behar lukeen, ez dut ulertzen inondik inora pleno honetan eskatzen duzuen mozio bi hauek. Bat, auditoria egitea eta beste alde batetik ikerketa batzorde bat. Alderdi Popularraren beste zentzugabekeri baten aurrean gaudela iruditzen zait. Eta noski, zilegi dela energia nuklearra defendatzea, baina defenda ezazue benetako argudioekin. Azal ezazue argi eta garbi gizarteari zein eredu energetiko defendatzen duzuen eta zein kostu eta onura izango dituen. Goazen eztabaida zintzo bat egitera. Ezaiguzu adibidez enpresa nuklear batek bere bizitza erabilgarria luzatu nahiko balu, nork finantziatuko dituen segurtasuna bermatzeko beharrezko inbertzioak. Edo konta iguzue nola indartzen den herrialde baten autonomia estrategikoa uranioarekiko menpekotasuna areagotzea bada proposatzen duzuena. Edo zergaitik ez dugu argi eta garbi hondakin nuklearreri buruz hitz egiten. Aurreko astean Garoñan egon ginen. Eta argi adierazi ziguten enpresa nuklearra itzi eta gero nolako zailtasunak dauden hondakin nuklearrak kudeatzeko. Zentral nuklearrak desegiterako orduan operadorek ordaintzen duten kuota kentzea be proposatzen entzun ditugu Alderdi Popularreko ordezkari batzuk. Eta beraz, galdetzen dut, nork ordaindu beharko luke orduan kostu hori Alderdi Popularraren ustetan enpresa ustiatzaileak espaldien badira. Herritarrak, hau alda zuen proposamena. Esan argi, eta bukatzeko azken ideia, zentral nuklearren itziera errealikadismo ideologikoa dela esaten diguzue. Naiz eta jakin badakizuen enpresa ustiatzaileekin adostutako egutegia dela. Baina dena den, Euskal Herria Bilduk badu energia nuklearrari ezetz esateko ideia eta argudio nahikoak. Eta ideia hauek modu irmoan defendatuko ditugun nola ez, konplexurik gabe. Hori kritikagarri alda, gure ideiak irmotasunez defendatzen ditugu, baina ez duzue akaso pentsatuko zuen energi nuklearraren aldeko jarrera estenik erradikala. Guk gure energia eredua defendatzen dugu eta zuok zuona. Garestiagoa, atzerriarekin menpekotasuna handiagoa eta oso kutsagarria. Zeren naizta ez duzuen argi hitz egiten egindakoak ikustea besterik ez dago. Alderdi Popularraren garaian privatizazioak ekarri ziren, sareetan inbertsioak egitea mugatu zen, energia berriztagarriak geldiarazi zituzten eta eguzkiari berari ere zerga ezarri zion. Hori da Alderdi Popularraren energia politika. Denok gaude hemen beraz,
ideologia jakin batekin edo beste batekin lanean. Kontua da ez dela berdina interes orokorra defendatzea edo lobby batzuen interesak defendatzea. Kontua da ez dela berdina lidergo publiko aldarrikatzea edo enpresa gutxi batzuen esanetara mugitzea. Eta ez da berdina etorkizuneko belaunaldien etorkizuna defendatzera etortea edo zuok egiten duzuen moduan gaurko batzuen usta biharko denon gozea izatea. Oso eredu ezberdinak dira eta izan zaitezte zintzoak eta argiak eta saldu garbi eta garbi gizarteari zein energia eredu defendatzen duzuen eta zeintzuk izango lirateken eredu honen kostuak eta onurak. Beste barik, eskerrik asko. Muchas gracias, señora Bideguren. Grupo Socialista, señora Rovira.